Kaixo, entzun dezu aurtengo euskaraldiari buruz hitz egiten? Baina ez dakizu zer diren ariguneak? Edo negozio bat daukazu eta ez dakizu zer egin behar den enpresa bezala euskaraldian izena emateko? Emaidazu minutu eta erdi eta segituan esplikatuko dizut. Aurtengo euskaraldia azaroaren 20tik abenduaren 4 egingo da. Eta aurreko edizioan bezala, ahobizi eta belarri prestei 15 egun horietan ariketa egiteko eskatuko digute. Baina hortaz aparte, aurten talde bezala ere parte hartzeko aukera izango dugu. Horretarako, enpresa, elkarte eta beste edozein entitateko gune edo eremuak arigune gisa identifikatuko ditugu. Ariguneak definizioz dira euskaraz eroso egiteko guneak. Beraz, arigune bat osatzeko 2 baldintza bete beharko dira. Bertako kide guztiek euskaraz ulertzea eta gehiengoak euskaraldian parte hartu nahi izatea. Hortaz, arigune izan daitezke denda bateko mostradorea edo enpresa baten barruko departamentu bat. Kirol elkarteko zuzendaritza taldea, eskubaloi taldeko jokalariak edo trainerua osatzen duten arraunlariak. Arigune horretako kideek ahobizi edo belarri prest gisa parte hartuko dute. Eta elkarteak edo enpresak babesa emango die ariketa egiteko. Ez da zaila, ez da? Zure elkarte edo enpresan ariguneak identifikatu nahi badituzu, jarri gurekin harremanetan. Eskerrik asko, eta badakizu, euskara gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan.